Niretzat importanteana da, nola gizarte horrek lortzen zuen lan erritmoa musika bihurtzea. Hori da guretzat gauza, magia moduko bat ez, lana festa bihurtuz, lan erritmoa musika erritmoa bihurtzea. Zer da kirikoketa? Kirikoketa musika tresna bat da. Es un ritmo específico que dice kirikoketa, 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 koketa, koketa, sagarra, yodela, sagarra, yodela, sagarra, yodela, yodela, yodela. Entonces, cuando machacamos manzana, para amenizar el trabajo, hacemos este tipo de ritmos y, de esta manera, pues es, como os digo, mucho más ameno. Kirikoketa da, guk kirikoketa musikari deitzen diogu, baina kirikoketa berez da sagarra jotzeko era bat. Sagarra ez dugu txikituko, joko dugu. Sagarra ez da txikitzen, sagarra jo egiten da. Txikitu. Bestela ez da zu sagardo honik lortuko. Txikitzen balien badezu sagardoa. Kirikoketa, erabat lotua dago, kirikoketa joera o musika edo erritmoa, sagarra jotzearekin. Sagarra jotzea zetako sagardoa egiteko, sagarra lertu hautsi egin behar da, prentsan sartu aurretik, bere zuku guztia eman dezan, ez? Orduan horrek ja erakusten digu behintzat sagarra nola jotze zan, gero ze tolare tipologia, ze askak, ze ontzik erabiliko zituzten ez dakigu oso ondo, sumatu dezakegu, baina erreferentzien nabarmenenak hasten dira 15. mendeko dolare baserrietan. Gaur egun baserri deitze jau, garai hartan seguru dolare bakarrik izango ziala. Larrango txalapartariak Ondarekin kontaktatu zuten sagardogintzaren egitasmo bat eramateko aurrera, ezta, aurtengo udan. Idea izugarria iruditu zitzaigun eta horrexegatik gaude egitasmo hau bultzatzen, ezta, Ondare bezala. Sagarra politia ditu, aurren alurren ikusko deu eta gero kizkiakin jarri eta. Herritar bezala parte hartu nahi nun, eta hemen etorriga egune pasatzea, anekdota batzuk kontatu, hemengo sagarrondoak ikusi, eta polita da elkarlanean aritzea herritarrak, eta asko betetzen du horrek azkenen. Udak iskia, garai baten biltzen zuen bezala. Taka. Belaunen jartzen bauzu biltzen eskukin, azkenean nekatu itxezea belaunen. Eta gerri eta dena, eta honekin, tolestu pixkat, eta beso luzea daukatelako, hainbeste sufrimentu ez du izaten. Egun osoa 8 ordu ibiltzeko, erretxago ibiltzen da, hola. Urrezkoa da, aritze eta gero ikusten duzun bezala, intzi tolestuta, harrapatzeko. Artistek egin due, atoa la letxe. Zegertatzen da, buelta asko eman genizkion Ondare kultur talde bezala, Euskal Herri mailan sagardogintzaren tradizioa nahiko hedatua dago hainbat zonaldetan, eta Larraunen hain zuzen ere dokumentazio gutxi daukagu horren ingurutik. Baina, arakatzen eta arakatzen, adibidez toponimian, Azpiroz eta Lezaetako toponimian, 1704 urtean Tolareta toponimoa izena azaltzen da. Eta, horreia, guri pista ederra eman zigun, hemen sagardoa egiten zela, ez da, garai batean. Jose Fermin Arginaren Otamendi nauzue, Errazkingo Bengotxea baserrian munduratu ninduten, eta hemen dago Artetxeko etxe aurrean. 1960 hamarkada hortan izan du nunik etxe honen berri gehiena behintzat, edo hasi nintzen izaten. Zergaitik? Motikozkorra nintzala, hemengo etxeko andrea
Katalin Intxaurrondo, nire ama gutxi ezan. Nire ama gutxi ezan. Bere anai Jose Intxaurrondo, pelotari profesionala izandakoa, eta anai arrebak biak jaso ninduten. Eta orduan motikozkorrak oso baliotzuk nunbai ginen behien aurrean da ibiltzeko, ura ekartzeko, enkarguk egiteko, eta ni etortzen nintzen honea, gari garaian, arbi erain behartzan garaian, hauztun 15 inguru hortan, eta hemen pasatzen itun, 10 bat egun gutxinez, etortzen nintzen bakoitzean. Lur behien aurrean ibili, enkarguk egin, eta zer izkion ue egin. Otordu egite genuguk gora hilota, sukaldean, eta askotan esaten zian Mielek, Miel zan hemengo nausie, Katalinen senarra, esaten zian, Fermin, junaita ekartzak txarroka sagardo. Eta hemen sarrerako hontan, bazal kupel bat, eta ez dakit motikozkorra nintzalakoz edo iruditzen zitzaidan haundi ezala. Eta hala izango zen. Zeren hemen sahar asko zen eta kupel bat haundie egingo zen seguru aski. Eta sahardoa txarroka atea ematen gendun, eta bai ustu ere egiten gendun. Eta berriz ere txarroka baten bili igual etorri behar izaten nun. Eta sahardoa, orduan, konturatzen naiz, oain behintzat, garai batean hemen sagardoaren kultura izan duzala. Zeren agian etzan ardorik ere, etzan. Agian ez, etzan ardorik, etzan mahastirik, eta sahardoa egiten zan. Zergaitik gero jabetu ginen, sahar eskasie zalakoz, Gipuzkoatik etortzen ziala errazkine sahar bile. Eta orduan artetzen sagardoa egiten zan. Zergaitik gero jabetzen nintzani, goizean belozidade batean ibiltzen ginala, eta arratsaldean nausi eta bio beste belozidade batean ibiltzen ginala. Orduan sagardoa arre bazun bere eragina. Eta sagardoa errazkinen egiten zan. Sumatu dezakegu garai hartan gure paisaia nola zen, erabat sagarstiak izango zian, bailarako beko barrenak, eta goien menditan basuak ikaskintzarako batez ere, egurra egiteko eta baita ere zura ateratzeko, eraikuntzarako eta ontzietarako. Eta orduan jendarte horren premiak asetzeko dolare erraldoiak eraikizian. Txatzen da Gipuzkoan, Nafarro iparraldean eta Bizkaian Durango aldeaino gutxi gora bera, 15-16 mendian $1000 erraldoi hoitakoak eraikiziala pentsatzen da. Dolare erraldoiak dira, baserriaren egitura dolare handi bat egiteko sortzen zen, eta horrek adierazten digu zenbateineko sagardo premia zuen garai hartako jendartearek, ezta? Orduan ez zian nekazarik, euskaldunak, itsasaldeko euskaldunak batez ere, ontzigintzara, meategitan lan egiten zuten, ikaskintzara, hortara bideratuta zeuden, eta jendarte urbano edo hiritarra eta industriala zan. Eta orduan horrek sagardo asko eskatzezun. Hoiei guk dolare gotikoak deitzen jau, ez gotiko formato edo estiluagatik, baizik gotikoaren garaikoak dialako. Dolarea egiten zan, eta gero nola mugitzen zan, agian azintakin igual, edo indar asko behar du. Dolare hori eskuz egiteko indar asko behar du. Eta, klaro, auzoakin edo auzolanean egiten ez baldin bazan,
aber nola egingo zan. Ba, Gipuzkoan esaten due, Unai Agirrei eta entzuten diotet, garai batean, zaldie edo mandoa edo behi uztarri bakarrean, haren indarrarekin egiten zala tolare lana. Gero etorriko dira dolare barrokuak, ja ez dira etxian egitura, baizik eta etxian barrun beste egitura berri bat sortzen da dolaria izateko. Eta orduan bereizi egiten dira etxia eta dolaria. Orduan dolariak arazo bat eman ezkeo, etxia hor dago, eta dolaria konpondu dezakegu, baina etxia ez da ikuitzen. Hoiei dolare barrokuak esaten zaie, eta bueno, nik uste dut mundun martxan dagon bakarra, Sagardo dolare barroko bakarra dela Gamio Xarrekua Arizkunen daukaguna. Gero eta baserri kaskarraguak egiten juten geha, gizartia edo jendartiak galera itzugarrik izaten ditulako, ontzigintza erori egiten da, merkataritza, arrantza, orduan jendia hiritarrak lurra lantzen hasten da, hartua lantzen, eta orduan gero eta toki kaskarragotan, gero eta etxe kaskarraguak, eta sagardua ere bakoitzak egin behar du bere etxian, ez dago dirurik erosteko. Eta orduan, gero eta dolare kaskarragoak dauzkagu, 20. mendian hasiera arte. Garren bukaeran eta 20. mendian hasieran etorriko dira burdinezko ardatzak dituztenak, karrakasko dolariak, dolare desberdinak. Nire aitak betidanik umetatik etxen baserrin egin zuen Sagardoa. Garai bateko dolare tornillozko zahar oitakoa, palanka eginez estutzen zuen oitako bat, eta egiten zuten etxeko konsumorako ez dakitzen bat litro, 1000 edo 2000 litro edo horrelako zerbait. Eta hemen aparron etzegola sagardotegirik, beti Gipuzkoan zeon sagardotegiko mundu hori, eta nahi zuen ekarri onata, eta nire ama da hemen etxarri larraungoa, eta orduan pentsatu zuen, lekun berrin sagardotegi batek funtzionatu zezakela eta horrela jarri zuten. Gure baserria, 17. mendeko baserri bada, bazen ganadu hazienda bat eta aldaketa oro bat eman diogu. Beraz, baino gu mantendu nahi genuen batez ere baserriaren esentzia eta sagardotegi, lehen zeuden sagardotegien basarma, ez? Kaixo nagusi. Kaixo gizon, zer moduz? Ze giroa dago hemen. Ona, baina... Zagarra ona urtengoa. Ez dakepa, Ale txiki, joan den urten handiagoa zan. A ber. Goxoa dago. Goxoa, gaxi eta goxo. Falta zaio, geza, baina ondu dau. Nola egingo dugu tratua? Hau zagar txikie da ni gusto gehituko nuke 100 reala. Ze iruditzen zaizu? Ongi dago. Eta langileak? Langileek
Ni gustoa gehituko nuke beste 100ekin, zer iruditzen zaizu? Oso ongi da hoinek. Ordu 100 da 100, 200ekin gehituko gea. Ni ado, zu. Bikain, Venga, ondo da, eskerrik asko. zubi. Bueno, pentsatu berreuna da, gaur egun ezagutzen ditugun tabernak, sagardotegik ziala. Adibidez, Tolosa edo Donostia jute bali magia, parte zarrian, taberna danak sagardotegik zian. Baina ez zian sagardua egiten zan tokina, baizik sagardotegia esaten zitzaion, batez ere sagardua edaten zalako. Ila erabat sagardua edaten zalako. Eta, claro, haientzako nork ekoizten zuen sagardua, nork egiten zuen sagardua, ez da? Hoiek dira gaur egun sagardotegi bezala ezagutzen ditugun hoiek. Orduan, herrietan eta inguruko herritan sagardua egiten zen baserritan eta gero eramaten zituzten taberna hoietara. Sagarduak gero eta fama txarrago hartzen du, arduak fama handigo hartzen du, batez ere 20. mendian. Jende dirudunak nahiago dulako ardua. Erabat kolonizatuta gaude, gaur egun garagarduakin bezalaxe. Beste kulturatako edari bat da gehiena edaten dana, Euskal Herrian. Eta arduak hartzen duen famakin, jendeak gero eta sagardo gutxigo edaten du, gero eta presillo kaskarragoa dauka sagarrak, sagaztiak abandonatzen hasten dira eta sagardotegi horiek gainbehera dihoaz. Sagardoa egiten zuten horiek. Eta orduan, bukatzen dute etxeako bakarrik egiten. Eta 80. hamarkadan izan zen, 70, 80 hamarkadan izan zen, txotxeko moda hori jarri zen martxan. Ordua arte ere hori bazan, baina beste era batea, hau da, jendea jute zen, gaur egun txotxgaraia esaten dugun hontan, beretzako erosi nahi zitun tabernarako edo etxerako edo soziedaderako edo erosi nahi zitun sagardo horiek aukeratzea. Eta orduan, nik hemendik nahiko dut 500 botella, o 1000, o dana dialakoak, edo bukoi bat, edo 4 barrika. Eta orduan juten zian dastatzera. Batzuk janare ematen zileten, da beste batzuk bakoitzak bere jatena ematen zuen, eta hori gaur eguni badakigu zertan bihurtu dan. Zuk ezin dezu guai janari ja eman eta jun bakarrik sagardua dastatzea, baten bat jungo da. Baina, karo, horiek dira soziedadeak edo kopuru handik erosten dituztenak. Eta, gaur gaukagun panorama hau. Ia jatetxe, estilo berezi bateko jatetxeak, menu berezi daukaten jatetxea, baina hori ere aldatzen ari dana erabat. Eta hemendikan 15-20 urtera ikusiko ditugu tipologia guztietako jatetxiak izango jala sagardotegi baita ere. Sagardo mundu da nahiko komplikatu, ez dakit, ez da baloratzen sagardo, ez da baloratzen balio daukan lana eta sagarra erostetiken. Guk badaukagu gure sagaztia, baina gure sagaztik ez du ematen guk egiten dugun produziorako. Guk 50-60 litroko buelta hortan ibiltzen ga eta erosin beharra daukagu. Orduan, sagarra dea da garestitzen, porque ez bada ez du ordaintzen, jendek usteltzen uzten du, ez du lakonpena merezi, eta orduan, behar duzu, baloratu lan hori, pagatu behar da gehiago, gero zuk saltzeko garaian reperkutinu behar daukezu botilan, eta nahiko zaila dago, baina pixkanaka hor gabiltz, burrukan.
guri hasien da bi erdi banatuta dago, erdia magotzen eta erdia sartagudan. Sartagudan bi motatako sagarra ditugu, batez moko eta goiko etxe, eta madotzen ditugunak beste era batetako hasienda dugu. Eta enfokatu nahi genuen batez hemen Nafarroan galduta ziren sagarretan. Hori errekuperatzeko ideia eta sagar horiekin Nafar sagardo bat egin nahi dugu aurrerantzen. Según la herencia que hemos recibido, en los caseríos de Lasarte y de Amara, la familia Zuasnávar, Goicoechea y Zabalegui, pues se dice que cuando finalizaban los trabajos de la sidra, tocaban chalaparta. Entonces ahí se acercaban las personas que vivían en los caseríos colindantes y hacían una fiesta. Celebraban que habían concluido los trabajos. Kirikoketa hirun arteko joaldia da. Koketa, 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 hoi da oinarrizko erritmoa, koketa, koketa, bat biru, hoi da kirikoketaren erritmo basikoa, baina hiru horiek alternantzian jotzen dute, eta hortik etortzen da, erritmo berezi hori, eta baita ere musika berezi hori. Kirikoketa, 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 koketa, koketa, sagarra jodela, sagarra jodela, sagarra jodela, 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 kirikoketa. Kirikoketa, kirikoketa, koketa, koketa, sagarra jodela, sagarra jodela, sagarra jodela, jodela, jodela. Ohitura omen zen, kirikoketa jotzeko tolaretik patxola hartu oitako bat, lehortzen jarri euskitan, hotxa ona eman zezan, bestelakao, espalin bat, hola, espazioan lehorra, ez du hotx honik ematen, eta eguzkitan jarri lehortzen, eta gero, auzolan hori sagardoa egitea, auzolanean egiten zen, eta lanean egitutakok gero ospatu egiten zuen, ja bukatu dugu sagardo egitearena. Eta baita ere egiten zuten gauen, hartu ol hori, lehorra, jarri lurretik altxata, eta koltsoi moguko baten gainein, isolatzeko eta vibratzeko ondo, egiten zutena zen, hartu, lanean erabilitako tresnak, mazak eta mailuak eta hartu, eta horiekin, sagarrik gabe, hasi jotzen, sagarra jotzen haitu direnean bezala, ez? Erritmo bera markatzen. Eta hori jotzen hasten zian eta inguruen entzuten zuten. Eta noski inguruen enteratzen ziren ere han festa bat antolatua zehola eta inguruko jendea gerturatu egiten zen eta hor esaten dute eguna zahaldu arte han haitzen ziela. Gaur, aprobetxatuz, sagardogintzarena egin dugula hemen, aspalditik bagenuen Aldazko herriarekin zor txiki bat, egin du genuen lixutoki honen izena hor jartzea, bai? Joseba Artzelusek egin du oholean, eta orduan aprobetxatuko du. Ez daukazer ikusirik sagardogintzarekin, mioia hemen gaudenez, gaur egingo dugu hori.
bere garaian, herriaren laguntzarekin, Iturraskarri eta Ondarekin, hausen hor berreskuratu zen eta noizbehinka zaintzen da baita ere, eta orduan merezi du Uitzin bere garaian berreskuratu zen bezala eta jarri genuen bezala guztia txukun, horrengatik da orain kartelaren egingo dugula, bale?